galdera gehitzen hasiko gara. Sakatuko dugu gehi ikurrean eta zabalduko da lehenengo galdera. Lehenengo gauza izango da aukeratzea zein motatakoa nahi dugun. Hasiko gara erantzun laburra eginez, erantzun laburra izango da iz batekin erantzuteko, edo iz pare batekin, eta egingo dugu galdera bat. Zein da Arabako hiriburua. Erantzun laburra, eta hemen bi gauza daude egiteko. Lehenengoa, derrigorrezkoa izango den erantzutea, normalean bai jarriko dugu beti, derrigorrezko egiteko erantzuna, eta gero erantzunen gidan puntuak emateko eta esateko zein erantzun dagoen ondo. Puntuak aukeratuko ditugu, adibidez puntu bat, eta orduan erantzun zuzena jarriko dugu. Jarriko dugu Gasteiz, baina hemen baitare emango diogu beste aukera bat ikasleari. Suposatu onartu nahi duzula baitare Gasteiz txarto idatzita. Hori, akats ortografikoarekin. Momentu batean biak onartzeko ondo daudela. Markatu gainerako erantzunak oker gisa eta eginda. Badaukagu lehenengo galdera eginda, joan aldugu ikusten nola doan galdetegia, aurrebista bat egiten, eta hemen ikusi aldugu galdetegia eta momentu batean joan algara betetxe. Pizka bat frogatzeko. Bigarren galdera egituko dugu, eta horren izango da paragrafoa. Berdin, paragrafoan egingo dugu galdera bat, eta behin eginda, erantzunen gidan, hemen normalean ez dugu ezer jarriko. Luzea baldin bada, ezin izango du programak kontrolatu ondo dagoen ala ez. Orduan, puntuak bai emango diegu puntu bat adibidez, gero guk zuzenduko dugu noski, eta eginda utziko dugu. Derrigorrezkoa baitare, hori ezaztu inoiz, eta aurrera egingo dugu, beste galdera bat. Kasu honetan, egingo dugu justu agertzen dena, aukera anitzak. Eta hau, behar izango da, gehien erabiliko duguna. Jarriko dugu galdera bat, zenbat dira bider bi, eta orduan, berdin, joango gara jartzen aukerak. Normalean, lau aukera jartzen ditugu, adibidez, 4, 3, 6 eta 7, bakarrik sakatu behar dugu gehitu aukera edo beste bat, eta jazta. Egingo dugu derrigorrezkoa, eta erantzunen gidan, jarriko dugu zein dagoen ondo. Momentu batean, eta puntuak noski, momentu batean jarri aldira bi ondo daudela. Kasu honetan ez, bakarrik jarriko dugu 4 dagoela ondo. Eginda dago, eginda markatuko dugu. Eta hemen badago beste aukera bat, importantea. Sakatzen badugu 3 puntuetan, erakutsi ausaz aukeren urrenkera. Hori da, erantzunak ateratzeko nahazturik. Ez ateratzeko beti orden berdinean. Bestela, momentu batean ikasleak egiten badu ariketa edo galdetegia bi aldiz, beti ateratzen bazaio orden berdina, suposatzen da kontrolatuko duela, non dagoen erantzuna. Orduan, importantea beti nahazteko erantzunen ordena. Eginda badago, aukeratuko dugu beste bat. Eta hori aukeratuko dugu kontrol laukiak. Oso antzekoa da, orain ikusiko dugu nola gelditzen diren biak, 3 bider 3 jarriko dugu orain, eta jarriko ditugu erantzunak berriro. 9, 5, 7, 8. Berriro joango gara erantzunen, ez azteko derrigorrezkoa egingo dugu, eta egingo dugu baitare ausaz agertzeko, erantzunen gidera joango gara, esango diogu zein dagoen ondo, hemen baita ere aukeratu aldira bi ondo
nahi baduzu, puntuak eta eginda dago. Eta hori egingo dugu bosgarrena. Hori izango da goitiberako zerrenda. Baita ere izango da aukera batzuen artean aukeratzeko, baina aldatzen dena da aurkezpena edo. Orduan orain jarriko dugu adibidez. Zenbat dira bost gehi bost, jarriko ditugu erantzunak, eta erantzun hauek agertuko dira zerrenda batean. Umeak pikatuko du lauki batean edo hiruki batean, eta hor agertuko zaizkio erantzunak, berak aukeratzeko. Berdin, egingo dugu derrigorrezkoa, egingo dugu ausaz, eta jango gara erantzunen gidara. Esango diogu zein dagoen ondo, puntu bat, eta eginda. Badaukagu, edo baditugu bost galdera eginda, ikusiko dugu nola doan galdetegia. Eta momentu batean erantzungo dugu. Zein da Arabako hiriburua? Jarriko dugu Gasteiz, txarto, ikusteko gero onartzen duen. Kontatu dakizuna, hori, zeo zer kontatuko du umeak, ikasleak, zenbat dira bi bider bi lau jarriko dugu, hemen bitu bakarrik onartzen du aukera bat, umeak erantzuteko, zenbat dira hiru bider hiru, bederatzi, eta hemen bai onartzen ditu gehiago, erantzun gehiago. Eta azkenengoa, sakatzen badugu hirukian, agertzen dira erantzunak, eta noski hemen bakarrik onartzen du baitare bat. Aldatzen badugu, aldatuko da erantzuna, eta bat, hau, onartzen du bakarrik. Orduan gogoratu, honek onartzen duela erantzun bat baino gehiago, baina beste biek bakarrik erantzun bat onartzen dute. Hori da, momentu batean, desberdintasuna, hemen desberdintasuna da bakarrik aurkezpena, baina bi hauen artean desberdintasuna da aukeratzea bat, baina gehiago ala ez. Bidaliko dugu, gero ikusteko beste momentu batean erantzunak, hemen umeak ikusi aldu puntazioa, eta zein dagoen ondo, eta zein dagoen txarto, eta guk, gure inprimakian, izango ditugu ja erantzunak, bi daude. Zegoen eginda horretik beste froga batean, hemen badaude ja bi erantzun, eta orduan, joan alagara mugitzen laburpenean kokatzen bagara, ikusiko dugu grafiko batean egon diren erantzunak eta puntuazioa, hemen ikusten dira erantzunak, zenbat aldiz erantzun den aukera bakotxa, galderaz galdera baldin bagoaz badaukagu lehenengo galdera bostetik, eta hor ikusiko dugu egon diren erantzunak galdera bakotxean. Eta jartzen bagara banakakoan, ikusiko dugu ikasle bakotxak egin dituen erantzunak. Bigarren ikaslea, lehenengo ikaslea. Bakotxak egin dituen erantzunak.